Zein errekak zeharkatzen du ataun? Burunda, horia, alagauntza? Horia. Realitatean, noren alabarekin ezkondu zen Antxo Azkarra? Aitaren alabarekin, markesaren alabarekin, ala etxaiaren alabarekin? Etxaiaren alabarekin. Zein filmetik hartu zuen Ataun of the Dead filmak izena? Shaun of the Dead, Brown of the Dead, Attack of the Dead? Shaun of the Dead. Zein egunetatik aurrera ikusi ahal izango da, Napardez, osorik, berriaren webgunean? Urtarrilaren 20-tik, urtarrilaren 24-tik, urtarrilaren 27-tik. Urtarrilaren 27-tik. Donostiako zer jaialditan estreinatu zen Napardez? Aste nagusiko su artifizialen jaialdian, zinemaldian, ala beldurrezko astearen kartelaren aurkezpenean? Beldurrezko astearen kartelaren aurkezpenean. Iruda Matxoko iruetatik nork egiten du Gipuzker pertsonaiarena Napardezen? Lander Arretxeak, Epa Matxain, ala Unai Gaztelumendi? Unai Gaztelumendi. 16. mendeko zein emakume garrantzitsua agertzen da Napardezen? Mary Shakespeare, Albreteko Joana hirugarrena, ala Catalina de Erauso, Alfred Moja? Albreteko Joana hirugarrena. Napardezen Kataluniako zein alderditakoak agertzen dira bukaerako bataian? RC, Junts per Catalunya, ala CUP? CUP. Zein unibertsitateko masterrak aipatzen dira Napardezen? Oxfordeko Unibertsitatea, Nafarroko Unibertsitatea, ala Mondragon Unibertsitatea? Mondragon Unibertsitatea. Zein da Katiotxak logia kulturelkartearen webgunea? Ataun.org, katiotxak.eus, ala katiuskadez.com? Bigarrena. katiotxak.eus.